bizitza zukutu, ta ez gelditu. Ze ongi hasi garen hemen, bai, eta parez, hori da importantea. Olaztiko herri eskolan, gu beti bezala azterketak egiten, eta lan asko egiten dugu, bai ez? Bai, begira, nire eskuinaldean dago, Agua, eta nire ezkerraldean, Marien, oso ongi, Agua eta Marien. Lehenengo galdera zuretzat, Erne. Zer botatzen dute landarek gauez? 3 aukera. A. Pertsonak bezala puzkerrak. B. Karbono dioksidoa. Eta C. AdBlue. A. Puzkerrak. Osea, hau. A. B. Karbono dioksidoa. Hala izango te da bai ala ez, urduri dago. Bai, oso ongi dago. Oso ongi dago, lasai. Marien zuretzako. Komuneko papera nondik ateratzen da? A. Merkadonatik. B. Zuhaitzen egurretik. Eta C. Lurretik eta gero komunera joaten da zuzenean. Bere dudak izan ditu, asmatot edo. Ez, B. Zuhaitzen egurretik ateratzen da. Zuhaitzen egurretik papera guztia ateratzen da. Gero igual merkadonan erosiko zu, baina. Zein animaliak dauka bihotza buruan? Hartzak, gambak edo armiarmak. Ze armiarmak. Hala izango da, bai ala ez. Ez, gambak. Zego, xuak diren gambak ala plantxa, ala parrilla. Korrikari zara, eta oinetako bat galdu egiten duzu. Bale? Korrikari zara. Korrika egiten duzu, lehenengo goza, bai, oso ongi. Zer da hoberena? A. Bigarrena ere galtzera. B. Bilatzea. Edo C. Beste bat erostea. B. Bilatzea, esaten. Marienek oso ongi pentsatu du. Hala izango te da. Klaro baietz, bilatzea. Korrika zaudela, bilatu egin behar bestela eromena. Oso ongi, Marien. Ingelesa, Agua gustoko duzu? Ez. Bueno, lasai. Lo justo esaten den bezala. Hortxe galdera. Nola esaten da ingelesez? Arratsaldeo. A. Good afternoon. B. Good afternoon. Eta C. Good year. Zein da erantzun zuzena? A. Hala izango te da. Bai, oso ongi. Good afternoon. Bai. Musika gustoko duzu, Marien? Bai, asko. Begira zer duan hemen, turuta. Ea, badakizu nola jarraitzen duen kantak, bai? Marradun bikinia, A. Eta maleta hartuta. B. Betaurreko gorriak. C. Eta patata tortilla. Nola izango dena kanta? B. Betaurreko gorriak. Bai. Eta betaurreko gorriak. Ez. Maleta hartuta. Eta maleta hartuta. Oporretara jo nahi du eba mirentxu. Gaixua. Nora joan gote da, kezuerte. Gustora gontzarete? Bai, ongi pasatu zuen? Oso ongi, gauza bat esango dizue. Hau da, jakintasunaren domina. Zuek oso azkarrak zaretelako. Jarri mesez, jarrizuk eta jarrizuk. Zorionak oso lana ona egin duzuelako. Zenbat txalo merezi dituzu, Lau. Lau, gutxienez lau bai.